orain hauteskunde kanpainan gaudenean ikusten dugu nola zerbitzu publikoen gaia eta bereziki Osakidetzaren gaia ba kanpaina honen erdigunean dago eta ez da gutxiagorako. Eta ikusten dugu nola EAJ eta PSek ere, orain arte Jaurlaritza kudeatu dutenek ere, esaten dute ba kezkatuta daudela afera honi dagokionez. Guk bi gauza eskatu nahi diegu EAJ eta PSeko arduradunei. Lehenengoa, atzera egin dezatela orain arte izan duten jarrera antisindikalari dagokionez. Eta bigarrena, bere gain hartu ditzatela erantzunkizun politikoak. Ze zerbitzu publikoetan eta bereziki Osakidetzan horrelako egoera sortu baldin bada, ez da kasualitatearen ondorio. Hemen egon dira politika publiko batzuk oso murritzak zerbitzu publikoen garapenari dagokionean eta pribatizatzaileak ere izan diren politika publiko batzuk eta horiek sortu dute gaur egungo egoera. Beraz, guk eskatzen duguna urrengo legegintzaldiari begira da zerbitzu publikoak erdigunean jartzea. Hemen Euskal Herrian erabaki ahal izatea, bai zerbitzuaren nolakotasunari buruz, nola lan baldintzei buruz, langileekin ezer daitezela urrengo Eusko Jaurlaritza negoziatzera zerbitzuaren baldintzak eta baita ere lan baldintzak, eta horrekin batera egin dadila apustu estrategiko sendo bat zerbitzu publikoen garapenerako, eskola publikoa indartzeko, Osakidetza indartzeko, eta baita ere zaintza sistema publiko komunitarioa garatzeko.